Zehazpertuta nagoen, baita ni ere. Zer egin nahi dugu? Zergatik ez daitertzen zerbait interesgarriarekin? Altxatu hori! Zergaitik? Jolas herri bat daukada. Zer jolas? Futbol dut. Eta... Ibai, su portería en el fin. Zer da porteria bikoa? Bai, honek, zu, baloiari, tiko bat, non berriozu, baina porteria barura, non bat. Gelditu dut. Garaiz ere, Aiza izan da mugitu duena baloia. ja. Klasiko egon normal batean. Zer izan nahi duzue handitan? Ni! Jose, ni astronauta izan nahi dut. Aritz, orain zu. Bale, nik inventore izan nahi dut. Patioan. Kaixo inventore! Kaixo, Zer asmatuko duzu gaur? nik kotxe inventore asmatuko du. Bai zera, zuk kotxe egalari asmatuko duzula. Ama! Zer? Nirekin klasan sartu dira. Bueno, zurekin zartzen badira, handegin izan behar diozu. Bale, logelara noa. 10 urte geroago, Bale, horretan nago kotxe egalarekin. Hau ez nuela kotxe egalaria asmatuko esan zidatenei dedikatzen diet. Nola horrek asmatuko duela kotxe gararia? Bai zera! Aritz,